jartzeko dirua biltzea. Gu, gure aldetik, gogotsu eta arduraz gaude korrika sasoiaren aurrean. Gaurtik aurrera 5 hilabete iraungo duena. Euskararen inguruko ekimenik zirraragarrienaren bidez, AEKak gure hizkuntzaren aldeko harrotasuna eta aldekotasuna aldarrikatu nahi ditu. Alde batetik, harrotasun aldekotasun hori hauspo bihur dadin euskara erabiltzeko eta ikasteko, eta bestetik, bultzada izan dadin urrats sendoagoak egiteko. Ekitea, eragitea, eginaraztea. Beraz, orain partekatu ditudan gogoeten hildotik, esan dezakegu tinko eutxiko diogula korrikaren helburuetako bati. Euskararen aldeko kontzientzia, herri gogoa auspotzeari. Eta hauxe da, Ogetabik korrikaren mezua. Hitzekin. Hizkuntza bat hitzekin osatzen da, baina ekimenek eraikitzen dute hizkuntza baten komunitatea. Euskarak aurrera egin nahi badu, euskaldun proaktiboak behar ditu. Konbentzimendutik ekintzara, praktikara jausi egingo dutenak. Beraz, ohar zaitez badugunaz, bagarenaz eta izango garenaz. Hitza emana duzu, orain egin jauzi ekintzara. Euskara ahoan izan behar dugu herritarrok, elkarteek, erakundeek, bada ekiteko ordua. Gaur egun polita bizizan dugu, pixkat ikusten igalelako Arrigorak bere hasierako proposamenak mantendu, handitu eta sakontzen ari delako eremu guztietan. Alde batetik ekoizleen egonkortasuna bermatu, bidezko prezioak bai ekoizpenaren kate osoan bermatzeari begira hor pausoak ematen nahi ditu. Nekazaritza ekologikoan aurrera pausoak ere egiten nahi ditu, bertako produktuak, bertako merkaturako bidean pausoak ematen ari ditu, eta baita ere gure ager zonalde zabalontan euskara normalizatzeko bidean pausoak ere ematen ari ditu. Bai ekoizleokin gure lantokitan euskara normalizatu eta baita erabilera eremu publikoetan bestelako proposamenak sortuz, agerraldiaren bitartez. Eta beraz, horren laburpen bat bizi izan dugu gaurkoan, eta egia esan bide honean goazela erakusten duen arratsaldea bizi dugu gaur. Etorkizunari begira, oain arte bai egia dela, oain dela 2 urte arte ere, edo errigora zen pixka batez, ekoizleak, erosleak eta euskara barne behiltzen zituen, nola esan, matrimonio bat edo. Baina duela 2 urte hasi ginen, beraiek eskatu zuten ez, Ager Baskoruneko biztanleak, hau da, zonaldez euskalduneko Erribera eta erdialdeko, Nafarroko herrialdeko biztanleak eskatzen ziguten bai dirua oso ongi, eta gero zer, eta kalean gure umeak zer, eta nola inen dugu, ez? Orduan, ateratzen den diru zati bat ere horretara doa zuzenean, ez? Agerraldira izeneko ekinmenera, eta agerraldian, aurten sartadudako kalizendegiak adibidez horretan inbertitu da, 18 ludoteka, herri ez euskaldun horietan umeak euskeraz eta hitzeko, Tuteran 2 futbol talde, bat neskena eta bestea mutilena, eta horretara etorri gara, nahikoa dela esatera, eta orain beraiek tokatzen zaiela. Nitaz ez dakizu guztia.
Ikusentzunezko kontsumoa asko aldatu da azkeneko urteetan. Pantaiak euskaraz taldeko ordezkariak Eusko Legebiltzarran izan ziren aste hasieran euren kezkak agertzeko. Euskaldunen 47% kontsumitzen dituzte streaming bidezko plataformak, baina plataforma horietan euskaraz film gutxi daude. Netflixen 3, Disney Plusen 0, HBO Maxen 0 eta Amazonen 2. Horrez gain telesailik euskaraz ezin da ikusi horietan guztietan. Horiala pantaiak euskaraz ekimenak ondorioztatu du gazten erreferenteak erdaldunak direla. Gaineratu dute zinema aretoetan ere egoera larria dela emanaldien 1% baino ez baitira euskaraz. Testuinguru honetan kalera irten gara herritarren ahotsa jasotzera. Gehiengoak esan digu ez dituztela ikusentzunezkoak euskaraz kontsumitzen. Ez gehienak gazteleraz izaten dira. Gaur egon ez dut hainbeste ikusten, baina bai txikitan nintzenean, dibujoa animatuak eta zintxan eta horiek ikusten dituen beti euskeraz. Ez dute ez ikusten, egia esan gazteleraz eta bestetan ere ez, ez dute askorik ikusten, eta euskaraz, ez. Pantaiak euskaraz taldeak iritzi du larrialdi egoera batean gaudela eta euskaraz ez kontsumitzak ohituretan eragina daukala. Alex Aginalde plataformako kideak nabarmendu du aurre eta helduek ez badute erreferenterik euskararen etorkizunarentzat kezkagarria dela. Izan ere uste dute lotuta dagoela egoera hori euskararen kale erabilerarekin. Puntu bat baino gehiago galdu da euskararen erabilera kalean. Ekimenak uste du benetan premiazkoa dela aisialdian pausoak ematea. Asko. Azkenean ohitzen gera esaerak eta entzutera edo dana gazteleraz eta nahita ez urte etxereskigu. Izan daiteke. Azkenean, gauza asko eragiten dute, baina, izan daiteke gauza etariko bat, eta hori baita hezkuntza eta hori, azkenean denak afektatzen du, eta horrengatik euskara galtzen da, edo ez da hainbeste hitz egiten, eta hori barazo bat da. Bai, nik uste dut horrekin gaur egun horrela ikusentzunezkoak eta pixu handia daukate guztion bizitzetan, eta orduan zenbat eta gehiago ikusi. Egun goiturei begira euskaldun gehienek ez dute streaming bidezko plataformetan euskaraz kontsumitzeko aukera handirik. Azkenean ez baldin badago, guk ere ez da ezin dugu ikusi. Ez badigute eskura jartzen, ezin ditugu ikusi. Netflixen eta Amazonen beti ikusten dugu gaztelaniaz edo ingelesez edo frantsesez edo tal. Eta ez da hainbeste apoiatzen euskaraz egiten diren seriak eta pelikulak, eta ari ustez Euskal Herrian daukagu oso zine ona eta ez da apoiatzen, eta pena bat da. Egoerari aurre egiteko helburuarekin pantaiak euskaraz taldeak aldarrikapen taula bat sortu du euskalgintzako eta ikusentzunezko sektoreko beste eragile batzuekin. Sinadura bilketarekin jarraituko dugu, abendu. Amiantoaren biktimei kalte ordainak emateko 25 milioiko funtsa adostu du EH Bilduk Espainiako gobernuarekin. Espainiako estatuko aurrekontu orokorren negoziazioan EH Bilduk Eskerra Republikanarekin batera aurkeztutako zuzenketa onartu da diputatuen Kongresuko aurrekontuen batzordean. Izan ere Euskal Alderdi Subiranistak nabarmendu duenez, erakundek hamarkadetan ahaztuta izandako kolektibo baten aldarrikapen historiko bati erantzungo zaio horrela. Es el momento de que ese fondo empiece a restablecer la dignidad que les ha sido arrebatada a toda esta gente, que ha tenido que soportar un calvario de enfermedades cancerígenas y en muchísimos casos la muerte. Aurrekontu negoziazioan lortu duten lehen akordioa da EH Bilduk eta Espainiako gobernuak, eta hurrengo orduetan gehiago erdiestea espero du EH Bilduk. Bizkaiko eraikinen eta lokalen garbiketako langileek manifestazio egutegia zehaztu dute, ELA, LAB eta ESK sindikatuek deituta. Protesten helburua da enpresaburuei lan baldintza duinak eskatzea, tartean, hilean 1.200 euroko soldata 15 ordainketetan, hau da, 18.000 euro urtean. Izan ere, langile gehienek lanaldi partziala dutenez, haien soldata ez da iristen urrundik ere 1.000 eurora. Gauzak horrela, gaur eraikinen eta lokalen garbiketako langileak Basauri mobilizatu dira eta hurrengo asteetan Getxon, Durangon eta Bilbon egingo dituzte protestak.
Hainbat eragile eta kolektibo atxikitu dira Euskal Gehiengo sindikalak lan, pentsio eta bizi baldintza duinen alde iragarritako protestetara abenduaren baterako. Hala, Hego Euskal Herriko 11 eragile sozialek, feministek, ekosozialistek, gazteek, ikasleek, eskubide sozialen aldeko aktivistek, antimilitaristek eta independentistek berretsi dute garrantzi handiko unea bizi duela Hego Euskal Herriak. Eta horregatik bat egin dute Euskal Gehiengo sindikalak luzatutako proposamenarekin. Abenduaren bateko mobilizazioi atxikimendua eman dieten gizarte eragileek agerraldia egin dute eta bertan hitza hartu dute Manu Martinez Ernaiko kideak eta Naia Torrealdai Bilgune Feministakoak. Horrela Martinezek azaldu duenez, pandemiak azkartu egin ditu gizarteak bizi zituen zapalkuntzak. Pandemiak azkartu egin ditu legal izan krisia aniskontzak eta sistema kapitalista, heteropatriarkal, kolonialistak eragindako zapalkuntzak are gehiago sakondu dira. Eta urteetako borrokaren ondorioz lortutako eskubideen murrizketak ez dituztela onartuko jakitera eman dute eragileek. Gainera norabide aldaketa baten beharra nabarmendu du Torrealdaik. Queremos decir alto y claro que hay otra manera de hacer las cosas y que quienes estamos aquí estamos dispuestos a seguir luchando en esta dirección. Ahora que nos quieren separadas y desmovilizadas, juntas somos más fuertes. Gauzak horrela, abenduaren batean, goizeko 11etan Hego Euskal Herriko hiriburuetan manifestazioak egingo dituzte eta arratsaldez eskualdeetan. DDT banaketak argitaletxeak iaz kaleratutako Izar Beltza Deneoa liburuaren aurkezpen berezia prestatu du kolektiboak. Gune autogestionatuaren historiari errepasoa egiten dio Ando Fernandez Azkaraik idatzitako lanak. Bertan sortutako punk taldeak gogora ekarriz. Eta hain zuzen, talde horietako zenbait elkartu eta egun osoko egitaraua prestatu du DDTek larun bat honetan hilaren 21. Izar Beltze Atenea oso berezi izan zen hemen Bilbon, eta batez ere kulturaz komertziala mugitzen diren taldeekin eta hori ez. Eta orduan pentsatu genuen egitea zerbait potentea eta handia eta jendea berriro biltzeko aitzaki bat. Eta orduan pentsatu genuen Izar Beltz liburu hau aurkeztea eta Izar Beltzeko Ateneo jende guzti hori berriro biltzea. Eta liburu aurkezpen eta gero, 10 bat talde lotu dira berriro, aspaldia jotzen ez duten taldeak, eta orduan izango da oso aurkezpen berezi bat. Izango dira 2 eszenatoki, eta 15 minutu talde bat, beste 15 bestea, eta izango da pan, eta Izar Beltz moduan. Lurrean, ekipo de voces bat, jarri, horrela ziren kontzertuak, eta horri berriro biziko dugu. Orduan, emozioak eta hori egongo dira hor pilpilean. Sondikan kokatuta dagoen Astika herrian ospatuko da aurkezpen jaialdia, eta Izar Beltz Ateneoa bezala, ideien trukerako, hausnarketarako eta eztabaidarako gunea izan nahi du ekitaldiak. Astika herriak Izar Beltzen egiteko erarekin bat datorrela iritzita erabaki dute antolatzaileek ospatzea. Ez da kasualitate bat Astika herrian egitea, ez? Astika herria leku aske bat da, okupatua, eta hori ere mantendu behar genuen, eta gainera uste du jende asko etorriko dela, eta orduan behar genuen ere espazio handi bat, eta gainera Astikako politikarekin Izar Beltz bat dator, orduan oso kompatibleak dira. Jende hartu du como, ostras, benetan, izan da como harridura bat, eta venga, egingo dugu hau eta berpiztuko dugu. Ez genuen ikusten Bilboko gaur egungo talde bat ekartzea Izar Beltzen jai baterako, raskatu behar genuen eta berriro hor barruan gordeta dauden sentimendu horiek berriro berpiztu eta oso flipante izan da, gehienak izan digute baietz. Urteotan banaturik eta jarduerarik gabe egondako taldeak bildu ditut DDTek egun horretarako, eta hain zuzen, taldeen prestutasuna goraipatu du antolatzaileak. Berezia ere, haien erantzuna danok emozio pila bat, baina benetan, esango diot, deituko diot honi, horri ez dakiz ere, eta hando gu animatzen gara, benetan. Eta igual hori, dira taldeak igual 7-8 urte ja ikusi barik elkar, eta jendea etorriko da kanpotik kontzertu hau ematera,
Eta suposatzen dut, aste honetan izango direla ensaio guztiak, bat edo bi ensaio, eta jotxe da. Eta horrek emango dira bere sarman, ez? Ahotseneak bere aurtengo musika egitaraua iragarri du 56. Durangoko azokarako. Urtero legez ibilbide luzeko musikariek zein hasiberriek bat egingo dute azokak iraungo dituen 5 egunetan, abenduaren 4tik 8. Orodara 50 taldeek eta bakarlarik osatuko dute programazioa, egunero goizeko 11etan hasi eta gaueko 10etan bukatuko den kontzertu segidan. Musikazale eta kontzertu zaleek eskaintza anitza izango dute Durangoko azokako edizio honetan ere. Estilo aldetik zabala izango baita. Rockak, popak, folkak, hip-hopak, trikitisak, funkak, reggaetoiak, flamenkoak eta abar luze batek beteko dute Ahotseneako eszenatokia. Aurten iaz bezala Plateruena kafe antzokian izango dira emanaldiak, ohiko karpen ordez. Eta iragan urtean itxi zuten aretoa propio irekiko dute Ahotseneako aurkezpenak jasotzeko. Sarrera doakoa izango da, urtero bezala, eta aurrez aurre gozatzeaz gain, edozein txokotatik streaming bidez jarraitzeko aukera ere izango du publikoak. Durangoko azoka.eus webgunean zabalduko baitituzte kontzertuak zuzenean. Taldeei dagokienez, esan bezala, ibilbide luzea duten musikariak arituko dira. Willis Drummond, Anari edota Eskakeitan bezalako taldeak bilduz. Baina baita aurreneko lana aurkeztuko duten formazio hasiberriek ere emango dute kontzertua. Tartean Hipnosia, Lotura edo Kilimak taldeek. Kontzertu ez gain diziplina askotariko egitaraua izango du 56. edizio honetan Ahotseneak. Solasaldiak, proiekzioak, arte eszenikoak, umeentzako ikuskizunak, ekitaldiak eta abar. Adierazitutenez, egitarau osoa azaroaren 22an aurkeztuko dute. Hiru puskatan edo zatitu banatua heldude, lehenbizikoa da nondik heldu gara, iduritzen zitzaidan osnarketa bat indar baldin bagenuen, puri-purian dagoen gai horri buruz, baina ez dakit duela 30-40 edo akaso duela 100 urte puri-purian dagoen gai bada, ez, eta gutxiegi idatzi da ensaio gizara edo ekarri da ensaiora, ez da ekarri orain artean guk dakigula. Eta, bazela kokapenerako lehenbiziko pausua behar zuela izan, nondik heldu garen hori azaltzea, ez? Beraz hor, heldude goiti-beiti, ni biztan da ez historialaria, baizik eta pedagogiaren ere motik heldu naiz. Beraz, hori, hezkuntza sistema hauek ez ulertuko baldin badugu eta erroetara joanen baldin bagara, gaur egun ez da bai datzen dugunean, erroetara joko baldin badugu, eta elementu guztiak maigaineratuko baldin baditugu, garrantzitsua zela jakitea nola sortzen diren hezkuntza sistema hauek berak eta hori ulertzea. Nola sortzen diren eta horri zein erantzun ematen zaion hondar mendean baixoriken Euskal Herrian. Honen izenburua esanguratsua da, lagun biltzen du, jan eta jabe. Iz jokoa da, lagun biltzen du pixka bat esan nahi dudan. Jan gozatuz eta horretarako janarekin gozatzeko dudarik gabe buru jabe izanaz. Ongi jatea ez da bakarrik, ez da soilik kalitatezko jakiak erabiltzea, baizik eta baserritarren ongi izatea eta naturaren jasangarritasuna bermatzea. Eta labur biltzen da nolabait duen janariak gure bizitzan daukan garrantzi hori. Batetik janarian gaur egun zaporrik gabeko janaria jaten dugu, gure egunerokotasunean, eta dagoen zirkuitu hori, horren bidez,
multinazionalekiko morrontza eta dependentzian bizi gera. Eta beraz, ezi hori apurtu behar dugu, eta lortu behar dugu buru jabe izatea, eta hortarako ezinbestean, hasi behar gara, ingurukoa jaten, garaikoa jaten, zirkuito laburaren bidez janariak gure ganatzen. Miagitzen ari naiz, denbora gehienean, beste bi kiderekin, eta egiten ditugu ekoizpen txikiak, eta hor, ari gira guztiekin laburmetrai bat prestatzen. Ordan hor, bai, guztiz zineman gustatzen zaidan gauza gehiena egia gaiteko. Eta hor da nire lehena nik igeditatzeko gidoi batekin. Dutan hartuta zeri buruz ari den idazten, migrazioan inguruan, tamalez gertatzen ari diren arazoak nolapait islatzeko edo horri ikusgarritasun bat ematia edo, iruditzen zait agitz garrantzitsua dela eta denontzako izanen dela agitze aberasgarria eta agitz interesgarria hori plazaratzea, ez? Niretzat kontatzen du Euskal Herrian gertatzen den zerbait gaur egun, atzo, eren egun eta bihar seguraski. Ejan nahi dudana da azkenean atemporala da eta pixkat hemen gertatzen dena, baina leku hainitzetan gertatzen ahal dena eta seguraski gertatzen dena. Geuretik sortuak ekimena haitze interesgarria da, ikuspuntu desberdinetatik begiratuta, hasteko kulturari ematen dion bultzadarengatik, sortzaileengan hartzen du fokoa eta sortzaileei horrelako laguntza bat eskaintzea haitz interesgarria da, eta gero gainera ikuspegi nazional batetik ez, eta nola lantzen duen, eta leku desberdinetako jendeak errealitate desberdinak ezagutzea eta olako elkartruke hori sortzea, hitza berazgarria iruditzen zaigu. Eta orduan, hurbildu gira udaletxekoekin eta bertako jendearekin, ekoizpen burua Oier Fuentes da, beratarra, eta orduan berak noski ezagutzen zituen bertako hainbat baserri eta beste batzuk bistatu ditugu. Hau, atera da ez dakit nondik eta iritsi girelarik historiarekin, iduriz zuen eraikia izan zela historiaren zatzen pixkat hori isolatua, baina aldi berean ikusten dugu lantegi bat badela hor azpian eta historiarekin ezin hobe azkenean. Aski egoista naizela zen azkenean nik egin nahi nuke, nik ikusi nahi nukeen filma bat. Pixkat bitxia da erraitea, baina azkenean hortarako egiten direla ere obra artistikoak guretzat hasteko eta gero partekatzeko alden gehienekin. Final aurrekoak bukatuta baditu Nafarroako bertsolari txapelketak finalean arituko diren 8 bertsolarien izenak. Asteburuan Leitzan jokatutako azken saioan Joanes Ilarregi Marzol izan zen onena, eta aurretik Altsasu eta Berriozarren irabazleekin egingo du bat azaroaren 28ko finalean. Iritsi behar pelotan. Hain zuzen, Eneko Lazkoz Martinezek eta Julio Soto Ezkurdiak irabazi zituzten Altsasuko eta Berriozarreko saioak urren ez urren. Final aurrekoetako 3 onenekin batera beste 5 bertsolarik hartuko dute parte Iruñeko Anaitasuna kiroldegian jokatzekoa den finalean. Aipatutako 3 saioetan lortutako puntuazioaren arabera banatu dira gainerako 5 txartel horiek, eta hurrengo bertsolariek eskuratu dituzte. Leitzako final aurrekoan kantatutako Xavier Silbera Etxebarria eta Eneko Fernandez Maritxalar, Berriozarreko saiotik Saio Alkaizaguaiar eta Josu Sanjurjo Altzuri, eta azkenik
Altsasukoan bigarren postua lortu zuen Xabier Ilarregi Marzolek. Ezinata desgastea, egunerako ogia. Hala, bide luzea egin ostean 8 horien arteko lehia jasoko du Anaitasuna kiroldegiak datorren astean, larunbatean hilako 28. Alaitz Rekondo Ferrerok eta Ander Aranburu Arriolak gidatuko dute finala, eta sarrerak eskura daude dagoeneko bertsosarrerak.eus atarian. Gogoratu beharra dago, irabazleak Nafarroako txapela janzteaz gain, zuzenean lortuko duela 2022an jokatzekoa den bertso txapelketa nagusirako pasea ere. Bestela sartu zaitez nirekin ohea. Espainiako emakume futbolariek euren jardunaren profesionalizazioan dagoen blokeo egoera salatu dute. AFE futbolarien sindikatuaren egoitzan egin zuten bilera, eta ostean prentsaurrekoa eskaini zuten egoeraren berri emateko. Eta ez dute baztertu jokalariak grebara deitzea aurrera pausorik egon ezean. Gatazka luzearen ondoren, lan hitzarmena adostea lortu zuten futbolariek iragan urtean eta ekainean Espainiako Kirol Kontseilu Nagusiak ligaren profesionalizazioa onartu zuen. Pausu hori, profesionalizazio prozesuaren abiapuntu gisa ulertu zen, baina hilabeteak dira hori lortu zenetik eta jokalariek bidea blokeatuta dagoela salatu dute. Que a nadie le gusta llegar a eso de lo que hablamos, que es la huelga, ¿no? Pero obviamente si seguimos con este bloqueo, pues creo que sería la única manera de poder volvernos a manifestar de otra manera para decir, oye, basta ya. Zenbait gai daude eztabaidan eta telebista eskubideena da gaur-gaurkoz traba nagusia. Gai horretan alde guztien artean dagoen akordio eza dela eta partida gutxi batzuk baino ez dituzte ematen telebistaren edo YouTubeko kanalen bidez. Horrek, liga profesionala izaten lagunduko luke, lan hitzarmenean jasotzen diren eskubideak indartuz eta oihartzun handiagoa emanez ligari berari. Borroka egiteaz nekatuta daudela azaldu dute agerraldian. Ligako azken jardunaldian 30 segundoko geldialdia egin zuten jokalariek partida guztien hasieran, eta hurrengo pausua greba egitea litzatekeela nabarmendu dute, naiz eta horretarako eperik ez duten zehaztu. Zerbait esan nahi dizut. Argiak erdi zintzilik dauda taberna gainean, urratu den aurpegidan pareta gorrian. Zubia gora zutitzen ziren pormuzeko ontzientzat,